momentu honetan nire lehenengo zea da, hau, ikusi duten edo ikasi duten, liburu horren bidez ikasi duten hau, jendeei helaraztia, ez? Jendeei konturatzeko zer dugun, ez? Azken baten, hitz bat aukeratzekotan da jabetu, simboloez jabetu beharra dugula. Jabetu zentzu doblean, ez? Jabetu konturatu, zer daukun, eta jabetu simbolo horrez jabei. Gaur egunean, arma erregian menpe ez dago armarrien eskumena ez da Espainiako arma erregiena. Gaur egungo eskumena da ero udaletan, ero inguruko aldunditan, ero ez da, ez? Orduan, nik uste dut hor dago lema poli bat Irrisko Horrez da Marimototxek erabiltzen da dena, sentitu, pentsatu eta ekin. Baina nik hitz bat aurretik jarriko nuke jabetu. Zu ez baza jabetzen ez duzu sentitzen. Osea, gai hontan ez baza konturatzen zer daukuzun, ez duzu sentitzen da. Konturatze hori da azken baten memoria, ez? Gure herrigaten memoria, ez daukuzun memoriarik, ez duzu sentituko eta ez duzu pentsatuko eta gutxiago ekingo, ez? Eta ekin hori, esan dakoa, azkenean gure esku da. Ez da herrietako armarrixak aldatzea gure esku da. Eta azken baten hori historian zehar, liburuan aipatzen duten moduan, gure aurrekoa pein zeben. Agirre lehendakarixa izan zen, kendu zebana 12 kainoi belatekoa lehenengoa beha izan zen. Monzon bere kontseilari zela. Monzonepe hor zerikusi handiok zeban, Telesforo Monzone. Sabin Aranape, Bizkaiko armarritxik kendu zitsuan Pio Txo, Lope de Arotarren arek ere, Lope de Arotarrak, Nafar tenentea izatetik pasatu ziren, Gaztelaren pandoz aldatu ziren, eta Sabin Arana bazekien nor zan Lope de Aro. Eta horregatik kendu zitsuan. Gure aurrekuak inbezela, Euskal Pizkundean, lehen Euskal Pizkundean izan zana, lehen aipatu duten Sabin Arana eta honek indako aldaketa. Eta bigarren Euskal Pizkundean egon zen beste aldaketa asko, Gipuzkoako armarritik kentzea, Gipuzkoak kainoiak eta horren ondoren ikuste dut hirugarren pizkundea behar dugula, nabarmen, bai beste arlotan, baina simboloen munduan bai. Eta horregatik hortako prestatu beharra dugu. Eta hortan nabil ikertzen, etorkizuneko armarri ero dana alako zure simboloak arakatzen bat izen ginen garai hartan.